Negoziazio prozesu bat abiatu genuen eskuartze sozialeko sektoreari duintasune bat emateko asmoz. 2021 urtarrilaren hasieran sinatu genuen lehenengo hitzarmen sektoriala eta gero ikusi genuena 2022an jaso genuen izan zen patronal estatalaren aldetik izan zen hitzarmen honen salaketa, eskatzen dutela hitzarmen hau bertan bera gelditzea. Patronal estatalak argudiatzen duena da, beraiek ez dutela aukerarik izan negoziazio prozesu honetan parte hartzeko. Guretzat harrigarria da hau esatea, hasiera-hasieratik egon ziren bilera ezberdinetan, gobernuarekin, sindikatu ezberdinekin eta hor gobernuak antolatutakoa gainera. Bazekiten hori guztia, inongo momentuan ez zuten esan beraiek patronal bat ez zutenik, ez zuten inolako asmorik adierazi negoziatzeko haren inguruan ez deuz, eta horren ikusten duguna da, batean ja dena adostuta, dena sinatuta dagoenean, batean atxatu dutela eskua esateko, haizue, gu hemen gaude, gu deitu bat zen iguten ere negoziatzeko, eta nola ez diguzue deitu, exigitzen duguna da, hitzarmena bertan bera gelditzea. Bazterketa sozialean dagoen gizarteari hartatzeko langile horiek lan baldintza duinak izateko balio izan du, hitzarmen hori kristone aurrera pausua suposatu izan du, eta haren batean hitzarmenik gabe gelditzea izango zen duela mal urteko egoera batera bueltatzea, zentzu askotan soldati dagokionez, jardunaldiari dagokionez, oporri dagokionez, eta beste hainbat eskubide aitortu dituenak, eta hain arte langileak ikusita zelako egoeratan zauden, pobretze soldata ikaragarria pairatuz, 2010-2020 arte horretan esate baterako KPI 110 igotzen, horrek esan nahi duena da, bat arte horretan kristoneko pobretze soldata izan duela sektore honek, jardunaldia berdina, oporrak oso basuak, inolako osagarririk gabe, ez txandakatasunik, ez gabekotasunik, ez jaie egunen gatik, eta barro soluze bat gaur egungo hitzarmen honek aurre egiten diona eta benetan duitzen duena, ez? Egiz karidat! Igoiz prekariera!